Eta haman aldetik, kasu larriena, beste Bonifacio Amesti Larrañaga, hori ere Ermutik izan da, nazionalak sartu zirenean balde, eta Bilbo hartu zutenean frankistek, berak esan zuen, ni onainak, ni gehiago, beste asko bezala, esan zuten, ni Euskadi defendatzera edo sartu nazerran, eta gehiago, errenditu jentzen. Hortik aurrera, kartzela, ez dakiz zer, juizizua, baki zigorpena bat izan zuela, leporatuz, gerra aurretik azkenengo alkatea eskumatu ezan, gerra hasi zenean atxilatu egin zituzten, herrikuk eta ez dakiz zer, atxilatu egin zituzten, eta hor, eunen baten, Eibartik edo, miliziano edo agertu ziren, hartu zuten alkate hori eta Ibarrera. Da hor, nunbaiten, hile egin zuten. Eta hori, Osaba, nolabaiteko ermuan ere arduraduna erotzen ez, beberari leporatzen zieten. Eta hori dela eta penazio. Dena delako, gero, inun irakurri dut, baina oin ez dut, geroago nunbaiten harrapatu zituztela, hilketa horretaz jabetu zienak edo, eta guri dela eta badirudienez, preso. Bere preso kartilla eroalakon bat errazkin bat dago, Iruñan egon zen, Bilbon ere, Larrinagan, eta gero agertzen da, 53 arte behintzat, Galizien ere, Zelanova edo, prisión central de Zelanovan edo. Eta gero gehiago ez dagoan, suposatzen da, 53 edo, bidaliko zutela, libre utziko zutela. Irakurtzen da ez ondo, izan leike libertad bat, kondizional, baina hori nire burutazioa dira.